Kaixo, eta ongi etorri Iratzar kafe berri batera. Gaurkoan hemen gauz June Jartza eta Iker Izagirre, Ernai eta Iratzarreko kideak. Eta, bueno, eskuartean edukiko dugu gaur eskuin muturraren gaia. Badakigu gai honek ertza asko jorratzen dituela eta guztiak saio batean lantzea nahiko zaila izango litzake, baina bai saiatuko gera lau bloketan alik eta ertz gehien ikutzen eta alik eta azterketa sakonena eta gogoeta plazaratzen. Horretarako lehenengo atalean eskuin muturraren progresioa eta bueno, karakterizazioaren inguruan arituko gara. Bigarrenean gehiago Espainiar estatuan hartzen duen forma eta koiunturak duen eragina landuko dugu. Hirugarrenean etxera ekarrita Euskal Herrian eskuin muturrak ze lur hartze uki duen, ze ertz ikutu dituen aztertuko ditugu. Eta amaierako zatia feminismoaren eta eskuinaren arteko gogoeta batekin amaituko dugu. Orduan, lehenengo zatiarekin hasita, esan bezala ez, azken hamarkadetan eskuin muturrak bai izan duela progresio bat, karakterizazio ezberdinak hartu ditu, zerren aurrean aurkitzen gera hau, zein da karakterizazio hau, nola ematen zaio forma. Bai. Azteko eta behin, nik uste dut garrantzitsua dela etxea, desberdintasun batzuk esartzea, fasismo klasikoaren eta gaur egungo eskuin muturren artean. Bueno, gaur egungo eskuin muturrak, inbatean, bai onartzen dabelako joko arauak, eta bueno, fasismoak bai sekala joera bat, ez? Estatutu totalitarioak sortzeko, joko arau horiek ez itxun onartzen, eta ondorioz ezin dugu esan gaur egungo eskuin muturra hogei garren mendeko fasismoaren berdina danik. Gainera, bueno, fasismoa sortu zen momentu konkretu batean, hogei garren hamarkadan, lehenengo mundu gerraren ondoren, Italian, Europa txikitua zeuanean, eta testu inguru sozial horrek, ba, albidetu zeban, eskuin mutur klasiko hori sortzea. Orduan, hori, analitikoki, nik uste dut hobeto dala bereiztea, ez? Fasismo hori gaur egungo eskuin muturretik, baina honek ez dago esan nahi, bueno, estrategia diskursibo moduan eskuin muturra erabili behar dugunik. Hau, nik uste dut guk etxen dugun proposamen bada, edo nik etxoten proposamen bada, baina gero kontuan eduki behar dugu eskuin muturra hitza erabiltzak edo terminoa erabiltzak bai badakala beste inplikazio batzuk izan aldana zentrora eskuinako alderdiak eskuin muturra erabiltzen zentrora desplazatzen ditula. Orduan hori estrategia diskursibo bat egitean nik uste dut hori hortik haratago pentsatu behar dela. Baina bai analitikoki bereizi beharko genitzula. Eskuin mutur berri honek esan aldugu hiru momentu dituela. Bata, bueno, sortzen da 80. hamarkadan bueltan, Europako zenbait herrialdetan, zenbait, bueno, nik uste dut mugimenduaren zati bat bereizten da fasismo klasiko horretatik eta pues Frantzia moduko estatuetan agertzen dira lehenengo eskuin muturreko alderdi hauek. Egia da sorrera horretan osasun hesiak sortu zirela alderdi hauen baitan eta ez zutela lortu gobernuetan sartzea edo eragin politikoa handiagoa izatea, baina 80. hamarkadan hauetako zenbait alderdi gobernuetan sartzen dira, eragiteko gaitasuna irabazten dute, izan FPO Austrian, izan Liga Nord, edo alderdi popularra Danimarkan, eta, bueno, esan aldugu, gaur egun estanda bat bizi dugula, ez? Estanda bat, bueno, 2008ko krisiaz geroztik, alderdi hauek, edatu egin dira, Europa maila bai, territorialki esan aldugu, eta gainera, eraginteko gaitasuna handia bat lortu dute, eta inkluso esan aldugu, ezagutzen den moduan internazional reakzionaria edo, aipatzen dute batzuek, eraginteko gaitasuna irabazi da bela, agenda politikoa markatzeko gaitasuna irabazi da bela,
eta bataia kultural batera salto indabela. Orduan, lehen aipatzen genuen horretatik, nik uste dut gaur egungo eskuin muturrak bebai, fasismo klasiko horretatik, eta fasismo klasiko horretan lerratzen diren alderdiekin alderatuz, ulertu dabena da, bataia maila kulturalean dagoela, eta hortan eman behar dela, eta horrekin lortuko dutela euren agenda markatzea, inkluso euren balioekin bat egiten duten politikak aurrera ateratzea. Nik uste dut Espainiar kasuan desberdina dela, ez? Hemen diktadura frankista bat eduki genduan, diktadura horretan bukaera transizio moduan ezagutzen dugun horretan ezian garbitu estatu egiturak, estatu egituretan gizartean edo inkluso alderdi politikoetan gelditu zean frankismoekin lerraten zen jende bat, eta eragin hori beti egon da Espainiar estatuan. Nik uste dut politikoki Alianza Popularrek edo PP-ek ordezkatzen zitzula oin arte sektore horrek, egon dira beste alderdi batzuk, ondiok eskuin mutur moduan izendatua ditugula, fuerza nueva eta holakoak, baina egia da, eragiteko gaitasuna txikiagoa euki dutela, eta gutxienez oin arte ez dutela euki horren beste eragiteko gaitasun, ez? Eta hori, azken urteetan, ikusi dugu Voxen alderdiaren edapen bat eman dela, eragiteko gaitasuna euki dabela, eta oin arte egondako alderdiek euki ez duten gaitasuna dakala. Bai, eta igual Vox hor bai aipatu duzu, baina bueno, ideologikoki alderdi hauen nolakotasuna, nola aipatuko zenuke, ze elementuren baitan sortzen da ideologia hori edo gorpuzten dute ideologia hori? Nik uste dut eskuin muturraren fenomenoa, ez dela fenomeno homogeneo bat, esan aldugu nahiko heterogeneoa dela, nahiko zabala dela, baina badituzte ezaugarri komun batzuk alderdi guztiek konpartitzen dutenak. Izan neoliberalismoaren defentsa sutsua egiten dutela, edo izan sistemaren aurkako erretorika erabiltzen dutela. Egia da, Europa mailan eta bereziki adibidez estatuan, Voxen kasuan, bi arima desberdindu alditzugula alderdiaren barnean, bata hori neoliberala edo inkluso ultraliberala dana, eta jarrera oso kontserbadoreak dituena, eta beste bat, zuzenean frankismotik edo falangismotik datorrena, eta hori gutxi asko Europako beste zenbait herrialdetan bebai ematen da, ez? Igual alderdi batzuk badaoz, Britainia Handian kasuan, adiez, UKIP-en kasuan, migrazioen kontrako jarrera dituenak, oso liberalak diranak, baina ez datozenak fascismo klasiko horretatik, edo ez dira zenak lerratzen inbeste, frankismo edo fascismo klasiko horretatik, baina badaoz beste batzuk oso konservadoreak diranak, inkluso erligioakin lotura haundiak dituenak, eta hori, esango neuke bi harima bereiztu heldiala. Estatuan kasuan, Voxen kasuan, azken hilabetietan ikusi dugu nola bi harima horiek lausoten jundiran, hartu dan erabakitako bat alderdi barnean izan da likidatzea jarrera ultraliberal horiek, hortik dator adibidez Espinosa de los Monteros irtetzea, eta Buxade edo Garriga bezalako falangistak indartzea. Eta nik esango neban, horiek izango zirala ezaugarriak orokorrean. Baina Europa mailan konpartitzen duten beste ezaugarri batzuk izango ziren xenofobia, botatakoa, antimigrazioa, familia tradizionalaren defentsa,
erretorika populista, eta gero, aipatu moduan estrategikoki, pues, edo estrategiari dagokionez, fake newsen erabilpena, bai, mediatikoki izugarrizko gaitasuna dute eragiteko, eta eskrupulorik ez dutenez, edozein bai, estrategia erabiltzen dute euren balioak eta ideiak, ba, agenda politikoan jarri eta borroka kulturala hortik emateko. Ondorioz, bueno, oin arte hitz egindakoekin, bueno, nik uste dut bi hiru ondorio garbi atera ditugula, bata izango zen, bereizi behar dugula eskuin mutur klasikoa, edo fasismoa eskuin mutur berri honetatik, gehien bat, bueno, eskuin mutur honek batai eulertu da belako kulturala dala, eta nik uste dut, ulerkera horrek etxen diola, guretako be, ba, ezakit, arriskutsua hua izatea. Eta beste bat litzateke, danek zaugarri berdinak konpartitzen badituzte be, Estatu Espainolean, ba, bueno, eskuin mutur honek, ba, zaugarri propioak ditxula, eta bueno, frankismotik datorren joera horien edo balio horien, ba, erreproduktore bat dala.